Nafarroak pairatzen duen egoera ekonomiko eta politiko larriaren aurrean Euskal Herria Bildu zentsura mozioa aurkeztuko dugu apirilaren 5ean. Adostasunak bilatuko ditugu beste oposizioko kideekin, baina egoera larri honi aurre egiteko ekimen politiko eta instituzionalak berebiziko garrantzia du hain zuzen ere jendarteak eskatzen diguna aurre ateratzeko, hauteskundeak. Jendarteak badauka eskubidea bere hitza entzuna izateko. Eta hortaz, Euskal Herria Bildu, Nafarroako bigarren indar politikoa garen heinean, iniziatiba hartu dugu, hain zuzen ere, jendarteari erantzun instituzional bat ematea nahita nahiezkoa delakoz. Nafarroako egoera oso larria da. Ikusten aldugu nola porrotera eraman dituzten gure bitarteko nagusia, gure zerbitzu publikoak, Caja Navarra. Egunez egun, ustelkeriak kapitulo berri bat erakusten digu. Hortaz, berebiziko garrantzia du erregenerazio instituzional eta demokratiko bat nun lehenengo eta azkeneko hitza hiritarrek daukaten. Hori da gure zentsura mozioaren helburua eta hori aurrera eramateko prest gaude beste eragileekin adostasunetara iristea. Bai, hautagaiaren inguruan eta bai kontu guztien inguruan. Egoera larria da eta ardura politikoa nahitanahiezkoa da egoera honen aurrean. Nafarroako gehiengoak irakurketa politiko eta sozial bera egiten du. Nafarroako gehiengoak parlamentuan Martinaren dimisioa eskatu du. Eta orain dagokiguna da, benetan Nafarroako gehiengoak aurrera ateratzea bere borondatea. Eta da, hauteskundeak deitzea eta orain arte ezarritako errekorte bortitzak, murrizketa bortitzak geldiaraztea. Azkenean jokoan dagoena da gure lurraldea, gure jendartea, eta gure instituzioak. Eta hortaz, ardura osoz, Euskal Herria Bilduk ekimen hau egingo duela iragarri nahi du. Orain, daukaguna, da bide bat, nun saiatuko garen eragile guztiekin beharreko adostasunak lortzen, eta bide hau egingo dugu arduraz, erantzunkizunez, beti ere hiritarrek eskatzen digulako eta Nafarroak horrela behar duelako.